Proiektu hau 2012 urtean hasi zen, hezkuntzak eta osakidetzak normalki dituzten bilera horietako baten, ikusi zelako irakasleek ikastola mailan umeekiko gale bat edukizaketela osasun arloan zegokionez, urgentziak tokatuz gero, honezta gutxitan izan, moralidade asko edukizaketelako umeen gain, eta gauza hori, gai hori pixka sakontzeko sortu zen hortikan proiektua, tailerak eta egiteko planteamenduarekin. Eta hortikan sortu zen, primariako talde bat, pediatrian, eta proposatutako gaiak eta arloak hezkuntzaren bidez onartuak izan ziren. Bi 2013 urtean jarri ziren martxan tailerrak, eta normalean kurtsoan zehar 3 tailer desberdin lantzen dira. Urtero egiten dira, egia da COVID-arengatik pandemia garaian geldituta egontzean, baina gaur egun berriz ere martxan jarraitzen dugu. Lehen esan dako moduan 3 tailer egiten dira eta tailer bakoitzean lantalde batek antolatzen du tailer hori. Alde batetik daude osasun zentrotako pediatrak, osasun eskola eta osasun zentroko pediatrako erizainak egiten dutena, gero beste talde bat osasun mental edo psikiatrikoak etortzen direnak, eta gero bete dago urgentzitako mediku eta urgentzitakoek antolatzen dituzten tailerrak. Eta guzti hori lantzeko, etortzen dira 30 bat ikasle tailereko, ikastola bakoitzeko erreferentea dianak, eta beraiei esplikatuta gero bakoitzean zen lantzen da, gero beraiei bideratzen dituzte beraien ikastoletara informazio guztia. Tailer bakoitza osasun arloko arlo desberdinak antolatzen dugu, pediatra joeten dian kasuan beraiek antolatzen dituztenak urgentzitako situazioak izatea, izan daiteke bai asma, krisi asmatikoa, diabetesarena, traumatismo kraneoentzefalikoak, gero beste egun baten erizaina joeten geha, eta hor lantzen duguna izaten da batez ere erredura, zauriak, amputazioak, botikinan eduki beharko lituzketen materialak ikastolean bertan, bai umeek gaixotasun kronikoa dazkaten umeentzako, edo aparte, botikin orokorra, eta horrekin batera batzutan ere etortzen dira osasun mentaleko langileak, DBH eta edade hortako zeinu alarmak dianak ero psikiatrikoak irakasleia azaltzeko, eta azkenik dagoen taldea bihotz-birika bizkorketa erakusten die urgentzitako mediku eta pediatrekin batera. Kurtso hasieran hezkuntza eta osakidetzak data jartzen dituzte, tailerrak noiz egingo dian azaltzen, orokorrean azaroan eta martxoan egiten dira tailerrak, eta data horietan, dagokion taldea joeten da, kurtso horretan dagoen irakasle talde horri gauzak esplikatzeko. Gu gaia lantzeko, gaien arabera teorikoaz gain praktikoa horren maute, tailer praktikoak egiten ditugu, gu etortzen bakoitza bere PowerPointarekin, da fitxak ere irakasle ematen zaizkie ikastoletan beraiek eduki izaten. Tokiari dagokionez, Donostialdeko berritze egunen egiten dugu, bertako areto baten, eta hor PowerPointa jartzeko pantaila jartzen digute, eta ekartzen dugun materiala ere bertan praktikak inditzaken tokia dago bertan lantzeko. Tailerrak egiteko datak eta ordua ditugunean, gure artean hitz egiten dugu ea zein joan daiteken egun horretan tailerra ematea, eta orduan alde egunon artean prestatzen dugu momentu hortan, horretik egindako lanaz gain, presentazioa nola izango da, PowerPoint danak, eta dena presten eramateko egun horretarako. Esperientzia oso aberasgarria da, esan da, irakaslekiko gertutasun hori lortzen dugu, umean gaztean ikastoletan egoten dira ordu gehienak, eta irakasleentzako behek eskertu eskertzeaz gain guretzako ere ikusten dugu
gure errutinako lanetikan aparte beste gai interesgarri lantzen direla eta hori gertutasun hori lortzen da azkenean umeen ongizatea bilatzen dugulako bai osasun eta hezkuntza aldetikan. Irakasle aldetikan asko eskertzen duten tailerra diala esango nuke, beraiek ere esaten digute bukaeran bidaltzen ditugun inkesteekin. Lantzen ditugun arlo eta gai ez gain, egunerokotasunan behakaten beraiek ume gaixotasun kroniko azkatelako edo momentuan zertatzen gauzen gatikan, beraiek ere badauzkate duda konkretuak edo ume konkretuei buruzko galdera batzuk eta momentu hori aprobetxatzen dute gurekin batera azaltzeko. Azkenean beraiek ere presio asko dakate sozialki, legalki ere beraiek ezakite pututaraino gauzak egin ditzaketen, azkenean guk emandako 4 edo 5 bat datu konkretu eta akzioekin, nik uste beraientzako herramienta baliagarria diala. Azkenean tailer hauetarako asoziazio zientifiko bat dago base bezala, eta urtero edo behar dian berrikuntzak egiten ditugu tailer hauek egin ahal izateko. Gaur aurrera begira ditugun proiektua martxan jarri nahiko genituzke, gai hauek pixkat gehiago sakonduta zabaltzeko, adibidez 12 urteko nerabe zaharrei RCP klaseak erakutsi eta horrelako arloak lantzeko.